Fake news edo gezurrezko albisteak iruzur metodo bat da, idatzizko prentsa, irratia, telebista edo sare sozialen bidez sakabanatua desinformazioa helburu duena. Gezurrak hedatzeko, engainatzeko, aukera pertsonalak manipulatzeko edo desprestigiatzeko sortzen dira. Albiste errealak bezala aurkezten direnez, bitarteko errealen eta kazetari profesionalen sinesmena arriskuan jartzen dute. Beraz, sinesmenerako mehatxu kontsideratzen dira. Zenbait fake news mota daude, adibidez, konexio faltsua. Titularrek ez dute guztiz laburbiltzen albistearen edukia. Testuinguru faltsua. Albistearen zati bat nabarmentzen da, testuinguru konkretu batean ulertzeko. Eraldatutako edukia. Iturrietako informazio eta irudiak manipulatuko dira. Asmatutako edukia. Guztiz faltsua den edukia zabalduko da. Azken urteetan, zenbait ekintza garatu dira gezurrezko albisteen aurrean arreta handiagoa izateko. Hauek adibidez, IFLA erakundeak aurkeztutakoak dira. Informazio iturria aztertu, fidagarria den edo ez balioztatzeko. Gehiago irakurri. Titular deigarri batek arreta lortzea du helburu. Irakur ezazu albiste osoa. Idazlean orden aldakizu, interneten bila ezazu, fidagarria den ziurtatzeko. Begiratu ea albisteak kanpo estekak dituen, informazioa nondik lortzen den ikusteko. Data aztertu, albiste zaharrak argitaratzeak ez du derrigorrez gaur egun eraginik izan behar. Txantxa bat alda? Albistea bitxia bada, gezurrezkoa edo satirikoa izan daiteke. Norberaren iritzia kontsideratu. Albisteak irakurtzen dituenak modu batean edo bestean uler ditzake. Galdetu aditu bati,